Kaixo, gaur zainzuriak egingo ditugu. Baina ikasiko dugu nola egosi zainzuri hauek lapiko azkar baten. Eta egingo dugunak da gero lagunduko dugu aguakate saltsa batekin. Garbitu zainzuriak hortarako, beti jartzen dugu zainzuria hor, eta goitik bera atzeaka mugitzen dugu peladorea, beti atzeaka. Eta giratzen dugu zainzuria. Behin pasatzeko peladorea. Bueno, ja buelta osoa eman dugu, orduan atzekaldean nik beste bueltatxo bat emate dio. Eta atzekaldean normalen azala gogorragoa da, beraz, ditet, hola. Eta azkena, berriz, atzeaka eta buelta emateet. Eta behin buelta eman da, beste buelta bat emateet, baina bakarrik atzekaldea zuritzen. Hori lodia direnen, fina badira, buelta batekin normalen nahiko da. Orduan orain atzeaka botatzen dugu eta saltatzen duen lekuan horrek esan nahi du hori ja biguina dena. Holaxe, saltatzen duen lekuan horrek esan nahi du ja hau biguina da. Bueno, baditugu zainzuriak prest. Daukat hemen lapiko azkar bat, ikusten zuen ur gutxirekin. Beti zainzuriak ur gutxirekin egosiko ditugu. Eta zeingo etor, botako ez gatza, eta azukrea. Azukrea askotan zainzuriak mikatza dira. Orduan, mikaztasun hori saiesteko, azukrea botatzen. Eta orain, zeiten dut, gehituko ditut zainzuriak. Holaxe, ez badu kubritzen urak, ez du garrantzirik, lasai asko. Hola, ondo dago. Orduan, zein goeten orain, itxiko ikoa, eta sua atope jarriko dugu. Holaxe. Bizten dugu, eta utziko dugu balbula igotzen. Balbula igotzen denen, hasikoa lurrina hemendik ateatzen, eta jaitsiko dugu sua, eta utziko dugu minutu bat. Gehiago ez. Itzaliko dugu, eta lurrina kenduko dugu, presioa kenduko dugu. Eta ikusiko dugu, ea osita dauden ala ez. Presioa kenduko dugu, ikusteko ea osita dauden ala ez. Itzalita dago, baina presioa kendu behar diogu. Bueno, ya está. Hasi dekitzea. Eta, egiteko egosita dauden ala ez, nik sartzeet hemen labana eta bai. Oso biguina daude, beraz, prest daude. Bueno, eta orain, aguakate krema prestatuko dugu. Hortarako daukagu hemen veganesa. Eta hemen aguakate bat daukagu. Nola jakin hona dagoen ala ez aguakatea? Hau erraiz kentzen bada, horrek esan nahi du onjua dagoela. Eta gero, zapaltzea pixkat, patata egosita izango balitz bezala, igartu behar dugu. Bale, orduan orain nik sartzeet labana, eta ikegola. Bale? Hau kentzeko, zurra kentzeko, ikegola, eta jazta. Eta gero, oinare batekin, sartze dugu, eta atea zaigu osori. Kasu honetan, zatika botako etor.
Eta buelta emate dugu. Osorik ateatzea. Bueno, bat dugu. Haukatea hor barrun. Eta duguna orain da. Piskat, botako dugu. Piskat. Hola. Eta orain, krematxo bat ingo dugu. Eta jazta, eta badugu gure aguakate krema.